nik bakarrik dakit, egun hartan ze gaizki pasanun, Normala. estreinaldiaren aurretik, Baina pentsau izen duen bertan bera izti. bai, alde egitea. Badaukagu gaur aukera, iragarpen hori esklusiboa izan. Baizera? Benetan esklusioa bat egon bizkuzula. Beitu, esango nizuke daukazula itxura, protagonista, zarela aita, eta aldi berean zara txoferra. Amak tortitak egin dizkizu! Tira! Noiz baita esan dizute gai politikoren baten iritzirik ez emateko? Zumin, Leire Martinezaz, itxatxita izan duen. itxatxita. Hori hori grabeti adibidez. Baitu oso erresa izan zan berekin. Bai. Ze, leire da. La oreja de Van Gogheko gauza gertatu zenan, iaia era pertsonalean hartu nun. Ni nahiko neuke jakin, tipo zer dan bizitzan ikesizun gauzetako bat. Jarraitu berdezula, jola zikin. Zordutan jaio zinen. Badago meme bat asko gustatzen zaitena, aitzi, deitzen dio tipo batek bere amari eta mamá, ¿a qué hora nací? Eta, no hables con ese tipo de personas. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Hola, cariño! Hola, bebe. Zelan zapolitxoi! Ondo, baina triste nago. Neube bai pixkat, melankolikana. Malenkolika. Bai. Zega. Malenkolika. Bai, pilo, cariño. Baina ez dut horregatik esan, Ja, bakit beti zatoz. Vale. Barka. Baina guapo da. Malenkolika. Ni haitxik esatozu. Da malen, baina alkolika. Egixe. Ez? Vale. Ai, ama, malenkolika. Bueno, Vale, aitzitxu. Malenkolikana. Ze gutzako gaur da grabeto gunatzenen gogune, eta ikusentzulientzako azkena ez, baina azkenetariku. Azken ataletako bat da, bai, denboralia bukatzear. triste gaude. Triste baina pozik alde berean, ze gaurko gonbidatua super asko maite dugu. Pilo bat, oza, zelan izeleike pertsona bat hain adorabli. Bai. Sanik hori zaneike Jon Plazola iburuz. Hala, bez, zipeti esan bardozu izana. Kariño, izan buru nagartzen da. Listo. Ja, baina ez da inoiz usten niri esaten. Baskotan, hija. Bai, kontau. Bueno, total, aitzitxu. Ez gaipiniko oin sensible, ez gaipiniko oinolan. Ez. Ze, a ber, gaina, datorren urten ikusikoa, oza, tranqui. A ber, esango dugu, aitortuko dugu ere bai, gure naia hori dela. Bueltatzea, Bai. eta hurrengo denboraldi bat egitea. Baina, esango dugu ere bai, Ondi ez dugu lezer firmau. eta parte ez dago gure esku erabaki hori. Guk nahi dugu, baina ez dakigu, erabaki behar duenak nahi duen. Gaurko egunez behintzat ez dakigu. Suposatzen dugu baietz. Bai, a ber, alan dabe, misterixo pixkat ipinin bida. Orduan, oingo Baina ez ataletan... horregatik, Ja. Ez, a ber, baina lehenako denboraldixetan beti itxegen duen. Ai, azken, ez Ja, baina dakigu eske hori jarraitzuko literal gulez. egia Ja, zen, literal egia esan. Oingun ustogu jarraitzuko gule. A ber. Osea, ez dugu flipadak izen, baina... Baina igual bai. No? Ez que, a ver, tia. Baina bai, osea, dinot, benetan zabiz, guai da, ez? Zer da Euskal Herria, benetan zabiz gabe? Euskal Herria, zer da ITB? Benetan zabiz gabe. Gaztientzako eduki bat garela, eta horregaitxi pentseu gule jarraitzuko gule zeialekuko hartzen gabiz. Merezi du benetan zabizek, bai. Bai, merezi dau. Eta gaina, beste gauza bat esango zuet. A ver. Aurtengo YouTubeen egotik mesede asko hitze, eta puntxa asko motze, eta hor dipe gora igu. Eta listo. Bai, egia da, jendeari irudion bat gustatzen zaio. Bai, bueno, gainera ikusteko erreza gara. Ostia, tia. Ez gara flipadik. Ez, baina eske, hau gaina, etxate guztan esati ze inoz guri basiletako erabilizen dabe. Akorda beren gotzut, hasi ginela ikusi barik, Bai, a ber, ez diot horri ematen, Claro. meritua esan dut, eta gainera... Bai, baina esan nahitzutena da, jente batek, edo pare batek, erabilizen dabela hori guri basiletako, tipo Bai, esateko. meritua gure edertasunari jartzeko. Hori da, oza, bai, benetan zabiz, arrakaste duke guapasarielako. Ez da hori gaitxik, cariño. Bai, ez dut, eta de hecho brometan esan dut. Bai, ez, baina dinotzet, bat omateko hori pentsean badau, aklarau itxotzet, radixun bakarrik hasi ginen, hasi ez ginen ikusten. Gure cariños. graziarekin iritsi gara onaino. Bai, Zango dut ere, bai, imaginatzen dut, orain irratian entzuten ari den horrek, zaten du, baina, tipa, osea, plan, ez digula sekula aurpegia ikusi doa gure Instagramera, Eta esan esan dabela.
Jesus, zain besterako, ez? Seguramente. Bai, Ba, claro. seguramente. Ez gai esaten gu ezer, Ez. Broma zela, hombre. Bai. Oian edes cojonetan, lotzi pasean da guaz. Ja, chaval. Ez que pasean da lotza, bai, kotxeko guaz. Oian eulertze zaitxut. Aste hontan. Aste hontan botau kriston juergi, así. Botau kriston juergi. Zeurte ginen eguen indonostin, sin más, pintxopote oiko bat emote ban. Eta literal malenek duela astebete esan zidan, Donostin ez da ezer, Donostin ez da ambiente. Ez que ez da hoten sekulo, bez, baina kasualidades selektibidade izen da. Ja. Eta, bueno, zeuen asko, zeuen taberna baten. Total, pintxopotin urte ginen, urte nitzen bibasuekeko jentia zen nire pixukidik itxen da bierra kedaten, eta bibasueken orduan programa horretako jenti etorri zan guaz. Bai. Gure pisoko hiru erreginok elkartu gendu zen, bueno, ETV-ko jente asko. Kedate konane saioa, ETV dosekoa. Kedate da, oin aspalditxi bakarrik, Ah? Ez da kedate konane. Neskak? Tío, O 3 años. Ane lleva sin estar 1 año y pico. O 3, o más. Bueno, oinda quedate. Total, urte gendun, superrondo pasau gendun, eta de repente okurridoak un juti, ikatz kale mitikoko kai taberna. Bai. Kai juergan egoga askotan gu. Ah, bizakit. San Sebastianetan pitxin. Ah, bai. Bai. Bakizin dan. Bueno, eta de repente topetogu karaoke bat, kriston ambienti, txpitu, kezakize, bakize, eta esan gendun, bueno, ba superrondo, eta de repente juergazu bota gendun. De repente, malenkólika. De repente, karaoke indan emone ban. Vale, oso ondo, ze kanta, adibidez. Ai, ama, hasi ginen... Bazegoen baten bat, porque beti dago bat karaoketan. Bai, amaralen bat hasi ginen. Aprobetxatzen duela bere kantu gaitasunak ateratzeko eta berez ez direla inbesterako, baina aprobetxatzen duela bere urrezko minutua. A ber, eske kantante bat zeuen gure hartin. Hori da! Aitor Majada, esan Hori ningot. da! Bueno, Aitor Majada gua zeuen, kantanti da. Kantanti da. A ber, esan nahi zutena kantanti da, bai, baina, bueno... Bueno, bai, bada, musika egiten bai, du, musika bai. sortzen du, bai. Ez dakit bere buru ze konzertan da, baina bai, kanta huitzen dau. Orduan, Bai, bada. emogontzen mikrofonu. Esan dudan ez, ez? Emogontzen mikrofonu, berape kantoan guk. A ber, koruko beto. Ze nota jartzen diozu, majadari? Oso ondo. Ba, ez dakit, 8, 9. Bai, Oso ondo. ojo. Eta autotunerik gabe, eh? Autotoneri gabe. Ojo. Ojo. Gogoraraziko zut aurretik poteo majo bat igendule, Igual gaitasunak asko zobeak dira, eh? Bai. Ni bertxotan... Baina bertzutan diferentzia itzi, alkolak abotzak askau itxen dago, Baina lotxakendu! Lotxakendu! Eta, karo, ni bertxotan mozkorrez, baina trago batzuen ostean, honen anaiz bertxotanen, nik Euskal Herriko final bat irabazi nezake. Moskortute? Mozkortuta, ez broma da. Ostras. Ez edan gazteok. Baina hori peligro bada, Osa, peligro bada, alkola erabiltzi, zozero beto itxeko. Noski baietz. Osa, hori... Ez egin. zuen etxitan. Hasiko bagina hemen... Konta zurazti, zeizu. Listo? Ah, listo? Ah, no, oianek ez du nahi, nik nire asti kontatzi. Oianek ez du nahi. Entzungo dugu entzularen galdera. Ados, oianek, iruditzen zaizu ondo? Oso ondo, entzularen galdera, bale. Aste hontan bialduzku galderi. Iñaki Latasak. Iñaki Latasa! Maravilloso, guazen entzuta bere galderi. Kaixo neskak, nire galdera. Ze galdera egingo zenioke zure lagunin baten bikote berriarei ikusteko fidatzeko aden ala ez? Agor! Ai, Iñaki, eskerrik asko. Magizimu, bai, eskerrik asko galderi bialtzearen, gero erantzungo gu. Galdera potentea, eh? Bai? Bai. Nahi jakin zure erantzunea, itzi? Emango dizut. Nipe bai zuri. Emango dizut. Bueno, ba, listo. Bai. Egiturarekin jarraituko dugu. Vale, eta vuelta Jon Plaza, hola. Vale. Egiturarekin jarraituko dugu. Benetan zabizen ez da estreinatzen gaur, aurreko denboraldian ere hemen izan genuen gure iritzean Euskal Herriko ezagun jatorrena ez bada, jatorrenetakoa. Villarrealde urretsuatik zuzenean dator bera, elegante, itxuroso, pozik, plaza hontan bustitzeko prest. 52 urteak oso ondo daramatza, eta esan genezake perfektua dela, ez balitz bere amona Juanitak oinordetzan utzi zizkion oinengatik, Wikifiten lauko notarekin puntuatuak. Telebista saio askotan parte hartu du eta hainbat telesail eta filmetan ere ikusi dugu. Aitatasuna zoriontsu eta pozik darama, eta gaur egun zertan dabilen galdetuko diogu. Bere hemen izatea bai dela Championsa, gurekin dugu Jon Plaza, hola, Larrañaga! Baina ze sarrera polit. Sarrera polit.
musu. Benetan, oberenak zeate. Oberena zu? Bai, ez, ni bigarren oberena nahi baldin bazue, baina oberena zuek zeate, ez benetan. Baina hori beti gure diskusiñi izen da, honen asa, ez zu. Baina, egia da, ez diogula hau mundu guztiari esaten. Ez datzo bezaten. Jon Plazaola jauna, hau egia da, eta guk intimidadean ere komentatu izan dugu. Askotan gura hartin. Zarela, pertsona bat oso eskertua eta oso potxola. Oso atzegin munduko nena, oza, benetan. Horrela garko luke, Bai. Baina niretzako plazera handia da zuenera etortzea, ze gainera badakizue zuen jarraitzaile naizela gainera, orduan horrelako izanik asko eskertzen ditut, gauza asko eskertzen ditudan bezala, baina bereziki, benetan esate zuet, zuen gandik etorrita. Ze gero ere igual izango du aukera hontaz hitz egiteko, baina bauzkandik ere hitzak zuentzako, eta gero aituko dituzue. Ai, ama, ojo. Vale. Bueno, atalau orduan emotibo izango da igual. Bueno, ikusiko. Azkenetakoa da gainera, jope. Bueno, lehenengo ingogunea, Jon, eguneraketi. Zezo zinen atzenengo zein dala urte eta piko. Bai, ez da? Bai. Urte eta piko. Aurreko denboraldiko hasieran oraindik beste estudian ondena. Beste etxetxo bat zen eukaten, ikusiete danak bere evoluzioa izan duela ere, bai? Zetxoko politi daukezuen, ikusten dut baita ere, Katerinak evoluzionatu duela, gero eta osotuago daukazuela, eta horrei ere helduko diogu, nik uste elkarrezketan. Jan lasai. Bai, hoxe. Ba, eguneratu gaitxe esan, ze aldatu da hortik, zelan za momentu hontan, denboratxu pasau da... Malen, zuk badakizu nahi zelan za galdetuta, osea, utzi nazakezuela hemen, joan zaitezketela, kafe bat hartzea, ardo bat, pintxo batzu jan, afaldu, lota jun, bihar etorri, eta ni oaindikan hemen egongo nintzakela. Jo, maguardago, zentzuten holan, Tartea daukagu, Jon. Baina, pixka bat, labur biltzagatikan, eta pixka zuzenean galdera horri erantzuteagatikan, esango izuet, ondo. Vale. Ondo. Oso ondo. Vale. Ostras. Oraintxe bertan, gainera, oraintxe bertan, momentu hontan, oso ondo, oso pozik, zuekin egoteagatik baita ere, eta bizitzen ari naizen momentuarekin oso pozik. Esango dizuet, egia, baita ere, ez dut jendeak pentsatzerik nahi, jendeak pentsatzela nahi duena, baina ez naiz teletabi bat beti oso ondo dagoena, beti alai, beti pozik, beti ez. Gainera, esango dizuet, badiela 2 urte, Teo jaiozanetik nik sentitzen dut, edo bizitzen dut. Ez dakit, astero, akaso egunero, sentitzen naiz, montaña rusa emozional baten bezala. Osea, egunero, nago oso ondo, nago oso gaizki, nago larri, nago lasai, nago beteta, eta nago utxik. Orduan, uste dut gainera hori dela aitatasunak eman diten gauzetako bat, eta oraintxe bertan ere bizitza horrelakoa da. Pixka bat, gora, bera, baina ni oso baikorra naiz. Hori defektu hori daukat, gehiegi baikorra naizela igual batzutan, eta beti pentsatzen dut, ondo nagoela, edo eskertuta egon beharra daukadala baita ere, bizitzen ari naizen momentuarekin. Profesionalki ere gustora, etapa batzuei agur esaten, beste batzuei kaixo, eta egia esan ez naiz bat ere kejatzen alor horretan, beti eskatuko nioke zerbait gehiago, bizitza profesionalari, ze baita ere nere buruarekin nahiko exigentea naiz, eta beti zerbait gehiago nahi izaten dudala iruditzen zait, ez nagoela guztiz beteta, guztiz konforme. Baina hori hona bada, Jon. Bai, ze uste dut ez dudala gehiegi ere nahi. Osea, beti esaten dut, beste honekin, ez dakit nola baiteko osotasuna lortuko nuke. Baina ez naiz obsesionatzen ez da ere, osea, ez dut nire burua obsesionatuta ikusten. Aipatu duzu etapak isten eta beste batzuk irekitzen, jakin daiteke zertaz ari garen edo zertaz ari zaren? Bai, alor profesionalari dagokionez behintzat, orain bertan Arizonaren azken funtzioa izan dugu. Oso on Arizona, Uda, honetik eskerrik asko. Oso funtzio berezia izaten ari da guretzat, Aitzi berrentzat eta niretzat, badauka publikoak Aitzi berrengandik eta nire gandik espero dezakeenetik zerbait, baina badauka baita ere gugandik espero ez duten beste zerbait. Ados. Vale, nik ez dut ikusitxe. Bai. Esan behar daukat,
horrek bastante pitirri jartzen haula, alde batetik, eta gero pertsonalki, pixka bate alde batera utzita, denok dakiguna, zenbat... Lagunik onena zariela. Eta zenbat gozatzen dugun elkarrekin, holtza gainean, eta hortik kanpora baita ere. Pertsonalki, proiektu honek eman dit pertsonaia bat, nigandik oso urrun dagoena. Da, zein da hori? Oso urrun dagoena. George da pertsonaia hori, Arizonan ezturman bitzen dudan pertsonaia hori, George da, eta inoiz ez dut egin pertsonaia bat nigandik hain urrun dagoenik. Baina, zure antonimu izakera aldetik dinozu? Eta zer da zure antonimu izeti? Georgeen kasuan oso erresa da. George trampista da, azteko. Vale. Orduan, ja, hor nere antipodatan dago. Bai? Trampista da, itxu-itxuan sinisten duena, beste batzuek esaten diotena, itxu-itxuan sinisten duena, dogma batzuetan, eta ni bat oso kritikoa naiz gauza guztiekin, eta kuestionatzen dut dena. Eta iruditzen zait gainera, denok egin beharko nukela, ariketa hori, baita ere, gizarte honetan, gero eta gehiago ematen diren hartalde absurdoak eta hartalde itxuak ekiditzeko baita ere. Oso garrantzitsua da, bakoitzak bere pentsakera izatea eta bakoitzak bere pentsakera kritikoa hori, izatea eta hori bera ere desarrollatzea nolabait. Georgek ez du horrelako ezer egiten, eta gero Georgek baditu puntu oso ilunak, erlazio pertsonaletan, baita ere kudeak eta emozionalean, aitzi berzuk ikusi duzu Arizona, bakizu zertaz ari naizen, eta pentsatu nahi dut alde hortatik ere nigandik oso urrun dagoela. Eta aktore hori niri behintzat gustatzen zait, ontara dedikatzen baldin naiz da beste bizitza batzuk esploratzeko eta beste nortasun batzuk esploratzeko baita ere, eta beste batzuek gauzak nola bizitzen dituzten ikusteko baita ere. Eta orduan, zuk egiten duzun pertsonaia zenbat eta urrunago egon zugandik, zure nortasunetik, jolasteko aukera gehiago ematen dizu. Bai. Eta Georgek kasu hontan asko ematen dit, eta inoiz ez dut egin horrelako pertsonaia bat, nigandik hain urrun egon dena, ez? Baina bai, hori, azkeneko funtzioa izan dugu hainu daurretik, eta Tutunplatz 2 urteko jirari, ez, Teorekin batera jaio zen bakarrizketa horri, noski, bai, Teo jaio zen maiatzaren 2an, eta nik estrenatu nuen Tutunplatz maiatzaren 5an. Ospitaletik atera ginen egun berean. Eta nik bakarrik dakit, egun hartan, ze gaizki pasanun. Normala. Estrenaldiaren aurretik, Tolosako Leidorren egin genuen estrenaldiaren aurretik, lehenengo aldiz nere bizitzan pentsatu nun alde egitea. Baina pentsau izen duen bertan bera izti? Bai, alde egitean. Eta ze izen duen? Izerdi hotza, urduritasuna, bapatean irutu zitzaidan, prestatutako guztia ahaztu zitzaidala, bapatean, dena joan zitzaidala, eta pentsatzen nuen handik alde egitea. Kotxea hartu, furgoneta hartu, etxera bueltatzea, eta esaten nun bideo bat egingo diet. Eta ulertuko dute. Eta ulertuko dute, eske, hau, eitea noan hau, ez da normala. Ze momentutan pentsatu nun, hau, posible zala. Horrela nengoela, bapatean entzun nuen Arturo Erregaren musika, ze musika horrekin sartzen naiz Tutunplatzen beti. Bai. Eta esan, hostia, toka huit, ez daitela. Venga, eta egia esan oso bolo politia izan zen, Kriston Bolazo izan zen, ondo pasatu nun. Esan nahi zen duen, txarto zeu ezela? Ez nun esan momentu hortan. Ez nun esan. Baina, uste dut anekdota hori badaukadala gordeta, publikoari kontatzeko orain Tutunplatzen jira amaieran egingo ditugun 3 egunetan Donostiako Antzokizarrean. Berria probatu nahi dut baita ere ze iragarpen bat egingo dut egun hoietan iragarpen bat egingo dut. Iragarpen potolo bat? Iragarpen potolo bat izango da. Baina badaukagu gaur aukera iragarpen hori esklusiboa izateko. Baizera. Benetan esklusioa bat egon bizkuzu. Baizera, jo, zen lotxa. Lotxaik ez. Zuek zeate eta merezi ezue. Ke fuerte. A ber, itxoin. Baina zer iso... Asmatu dezakegun nundi joan daiteken... Noski.
Noski gaina jolas Ez que nik ez dezagun, dauket jolas idea, dezagun. Ipe. Bai. Osa, bale, esklusioa bat emon bizu zuri buruzku, zure proiektu bati buruzku. Hau emitituko da uztaila bukaeran, Bale, orduan ondo. Vale, bai. Profesion, alor profesionala zari gara. Profesionala eta pertsonala, gure kasuan, badakizue. Bai, ontara ikutzen dedikatzen da bela. garen guztion kasuan. Oso lotute dauku Oso dana. lotuta daude. Tripak dana, Bi tanindaz. peak. Bai, PP, ez? bai. Profesionala Vale. eta pertsonala. Personal. Esan behar dizun, garai batez utzi behar zeniola holtza gainean igotzeari, baina esan duzunez iraietik aurrera arizonarekin jarraituko duzuela, ulertzen dut ezetz. Nik aktore hortik. proiektu bat eukiot burun, pelikula bat, estrenon bat, oso... Ba, ojala potente. baietz, Estoa hortik ez da ere. Estoa hortik ez da ere. Ez. Beste seme alaba bat izan behar duzu! Bigarrenaren bilagoaz. Esan nahi dut. Bigarren bakarrizketaren bilagoa. Twin Melodiza! John Twin Melodiza! Ze cabroia. Estamos embarazadas de un nuevo proyecto. Literal. Baina ondo dago, ze lotura badauka guzti honekin. Nundik aterako dut banik orain materiala, buru belarri aitatasunarekin baldin banabil. Irailaren 18tik aurrera, irailaren 18an aurrezten jaldi bat izango da, nere herrian, Urretxun Labeaga aretoan, Vale. eta han aurkeztuko dut Aita izeneko monologo berria. Horrengoa ikusteko, esklusibi mozu, horrengoa miga ikusteko. Bai noski. Horre, irailaren 18an aurrezten jaldi bat izango da, eta ja, udazkenean Segunda, hasiko a ver, gara, segunda. irailaren 18a justo Urretxuko festak hasi, baina aurreko eguna, osteguna izango da. Vale. Aitzi behitxu jungeinke berta, da gero Urretxuko festetan. Gonbidatuta zaudeten. Izango nuke baino Egia da, bueno. bai. Beti horre bueltan ibiltzen dira, Bai, Urretxukoak eta buena. Altsazukoak, bai. egia da. Gestionatuko dugu. Gestionatuko dugu. Baina aukera izango dugu. ez ze udazken horretan ja hasiko gera emanaldiak pixkat regularki ematen baita ere. Eta Jon, honek betetan dau lehen esasun faltatzule pixkat hori zure postasunako oso zer faltatzule beti momentu enten bintzet profesionalki, horrek beteko leuke? Ba, egia esan... Edo ze faltatzu, zein da zura ametsa? Nire ametsa beti izan da, eta beti zerrenda bat egingo banu, zer gustatuko litzaidaken egitea, ez lehenengo postuan beti egongo litzateke fikzioa, pelikulak, fikzioa, telesailak, Vale. eta oraintxe bertan hortik ez daukate zer. Eta Ja. egia da, faltan botatzen dutela, rodajeak nahi izugarri gustatzen zaizkit, oso ondo Manifesta pasatzen behiau. dut rodajean, bai. Eta hortik ez daukate zer, eta gainera, bai bakarrizketatan, Arizonan egin batean ere bai, eta beste hainbat gauzetan eta ikusten naiz prozesuaren parte guztietan, ez? Pixkate Juan Palomo gixan, ez da? Guk geuk produzitzen dugula, guk geuk egiten dugun hori. Orduan badaukat gogoa baita ere, nire eskuetara ez gidoi bat iristeko, Bai. eta esateko, Jon, ikasi zazu hau, Da, listo. sortu eraiki zure pertsonaia, eta gero marka ontara etorri, eta bota. Daukat Ez, gogo pixkat, bat zu ikusteko pantalla, Bai, neuko osea, gogo. benetan, Guazen manifesteta, bale. Jon Plazaolak, Jon 2025ko abendu aldean, izango du dagoeneko proposamentxo bat. Joder. Eta etorriko da, hirugarrenez benetan zabiza, Baina orain pagatuta, konteta, beran esperientzia barriana. Izango duzu. Eta gu hor zinitan egongoa ikusten. Bai. Hala, listo, manifestegu. Itziarratien zari galdetu genion, ia nahiko lukeen pertsonai konkreturen bat interpretatzea, edo ilusio handia egingo ziona, edo zure kasuan badaukazuela ametxik interpretatzeko edo. Jo, itzik oso ondo baita ere egiten ditu detektibe, polizia... Esan du, esan zuen. Bai. Bai. Papel Esan mota zuen. horiek oso ondo egiten ditu. Gustatuko litzaidaken niri ere horrelako zerbait, ez? Ze, ez dakite zerikusia daukan, baina, bueno, txikitan ere hasi ginen, estatu batuetatik eta zetozen pelikulak eta ikusten, eta hor, zegoen thriller asko, Bai. polizia asko, eta errealitatean poliziaren oso aldekoa ez naiz ere, fikzioko poliziak, batez ere detektibe pribatuek ez. Inspektoreak, Piskat por libre dabiltzan horiek eta asko ditu didate atentzioa beti. Eta horrelako zerbait egitea gustatuko litzaidake. Segia da nere bizitza komediarekin oso lotuta egon dela, nere bizitza profesionala baita ere, baina hala ere, ez uste dute pixka bat alderatuta komedian egin ditudanak eta draman egin ditudanak, igual, proiektu eta sari baldin bagara, proiektu gehiago egin ditu dramarekin zerikusia dutenak,
komediarekin zerikusia dutenak baina, claro, aia bajok 5 denboraldi izan zituen adibidez, orduan, 5 urte egon nintzen Claro. hortan buru belarri komedia lantzen. Baina horrelako pertsonaia bat gustora ingo nuke. Gaizto bat, baita ere. Ikuste zaitxu, Gaizto bat, bat. zira, Bai. eske, hain zatzen eta hain dauket hori irudixoi orduan esango neukela, eske, jo. Eske, hau polizia ondo jauztat, Ez baina interpretazioa oso ondo Bai, ingo bai zenuke hortaz. bai Jango behintzat. genuke, Eta jango genuke. gaizto bat, oietakoa, gaizto bat, Bai. baina... Peletotzu berezea. Eozerriteko kapazana, eozerriteko askatasuna daukana Joker bat, ez? Bai. Joker erakargarria iruditzen zait denontzat, Joker egiten duelako sudurpuntan jartzen zaiona, inorek ze esango dion bildurrik gabe, ez? Joker askea da, eta nik uste dut jendeari ondo iruditzen zaiola pertsonaia hori, ze ikusten du Jokerrengan guk ez daukagun zerbait, dala askatasuna eozer gauzaiteko. Beitu, esango nizuke daukazula itxura, ez? Izateko, pelikula, imaginatu, protagonista, zarela aita, eta aldi berean zara txoferra. Eskolako autobus bateko txoferra. Ikuste zaitut hor. Ostras! Osea, Pegatzen adibidez, dizula. horrela ez, Ba, bai. Ameriketako pelikuletan bezala... Bai, adibidez, bai. Zatoz, Timi! Hori da, Kibo ora! Tipo, kiskurnan Zer moduz gaur goizean? baina... Amak tortitak egin dizkizu? Tira! Ostras, bai, Bai. Erra litzake. Ondo. Edo Simpsonetako Otto bezala, ez? Autobus gidaria hile luzea, Ai, bitxu bai. rockeroa, Led Zeppelin gustoko zuena, eta... Bai. Bai. Bueltan a Rosali. Bueltan a Rosali. Arrozali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Vale! Eta hain dauke gure Rosali kolaboratzaien baitxi. Bai, ezagutzen Akordeta dugu elkar. zaberaz. Bai. Vale, bueno, gaur be, soze esateko aukaduzutzako, aber esatotzun, eta gero ikusiko gu, aber zer dinon. A ber, Jolasen bat, edo eskakizunen bat, edo... ia ba. Kaixo kaixito jozito plazolitita ongi etorri matxi. Zure hemen edukitzea puntakanara bidaiatzea bezalakoa da. Udan bero handia dagoenean pistinera salto egitea, edo aspaldi ikusirez dugun lagun bati besarkada bat ematea. Ai plazolita, gure laguna, zenbat maite zaitugun. Amamos muchísimo yo peke, pena etzarela mutil zar. Baina bueno, nahikoa dare romantizismoarekin, Arrosaliren erreinu kristalinora etorri zarar eta hemen busti egin behar da, busti esan nahi dut eskatzen dizuten horretan egia esateko. Ez bustien plan katxondeo. Beraz, gaurkoan, Kontxitaren poligrafoa, zuzenean telesinkotik heldu zaigu. Ala guapo orain dena kontatzera. Iue prie pa amona joanita musu potolokari, karite amamos aupa altunare gorre. Gauza bat. Nik ulertzen ez dutena, ze obses niño Aupa, elordi eta altuna, beti. Ez que oin beti aupa elorde, aupa altuna. Zer da? Haupa elordi, haupa altuna, Davide Arrosali, bueno. Osea, oin de repente labreita guten da astero, edo... Igual bai, Igual bai. Bueno, eta kontua da dut. Ba, telesinkotik helduaku. Poligrafo, bueno! A ver, Poligrafo. A ber, leku. Nerviososa. Ni bai, zure mogun pixkat egon bai. nitzake. Osea, Jari izan egon nitzake. Vale. Lehenengo galderi zengoa pixkat lait, da gero ja... Vale, gero ja sartuko gea. Gero ja, bale, a Bai, ber. ama. Lehenengo galdera. Botoia, Noizbait bota duzu puzker zaratatxurik isiltasuna dagoen jendez beteriko gela batean, Jon? Nork ez du bota? Bueno, a ver. Bai, zona edet. Bueno, es que igual. Listo. Vale. Hori da? Bale. Nork ez du bota puzker bat? Bai. Bai? Bai. Ziur Kontxita. zaude? Ziur nago. Ziur dago. Baina oraintxe bertan ez nuke jakingo Esaten nun. adibide konkreturik esaten, baina ziur nago baietz. Bai. Ziur zaude. Bueno, Kontxitak dio egia dela. Egia da. Oso ondo. Oso ondo portatzen ari zara, Vale, Jon. ondo siga. Vale. Ia zer diozun bigarren galdera hontan. Egia da aktore mundilloan faltsukeria dagoela? Faltsukeria dago? Zumin. Bai. Ai, Dios. Ai, ama. Bagerekien. Bueno, Bai. Jonek Bai, badago. Badago eta kristona dago. Orain, Ez dizu badago Zumon kalambreik. Ez dit eman, bai, badago eta kristona dago, gainera, bai, Arrosali egie da. Itxain
eske gauza bat. Okerrespana, kalambrian zaratin. Bai. Igual ya estaba moten. Bueno, bai, konfixauka baietz. O igual nago ya inmuntzatuta. Ya, que sobrao. Eso te, lehen gaina esan behar nizuen, hau, bihotz taupadakin baldi mani joan, ni kolibri utxa naiz. Ez diten oraindik kalambrerik egin, esan nahi dut. Kolibri. Bai. Vale, orduan, faltzok erixi da, faltzok bueno, egixi da, kontxita bai izan dau, zupe bai. Eta hau ez da inorekin Esan. ondo geratzearen, ze, bueno, batek ere Vale. bere edadea dauka, ja, 43, Pues, ondo zuzendu bueno, bezala, jogurin eta urteak aurrera joanala, geroz eta gutxiago importa zaigu ikusiko duzue, jendeakin ondo gelditzea. Orduan, bai esango dut, eta ez dalako jendeakin ondo gelditzeagatik, ni ibili naizena kanpoan eta baita ere lan egin dudala hemen Euskal Herrian, edo hemen Euskal Herriko aktoren mundua ezagutzen dudala eta abar, faltsukeria eta kompetentzia batez ere gutxiago ikusten dut hemen inguruko jendearen artean, kanpoan ezagutu dudan jendearen artean. Bai, Eta sorte handia izan dut, baita ere, ze kanpoan oso talde majoekin koinziditu izan dut. Baina, ikusi ditut jarrera batzuk, pixka bat hemendikola ikusita, egin didatenak pentsatzea, ez nuke hor sartu nahi. Bai. Ostras, bueno, bada hori, bada esati. Noiz baita esan dizute gai politikoren baten iritzirik ez emateko? Bai. Bai. Bai, Bai. Vale. Bueno, Kontxita? Bai, A ber, zer dion Kontxitak. Hau interesgarria da. Nik uste dut, gainera... Egia da. Gure herriko egoera politikoaren inguruan iritzirik ez emateko gomendatu didatela behin baino gehiagotan. Vale. Segun zetokitan, horrelakorik ez egiteko. Batez ere medioaren batean, telekomunikabidetan. Vale. Etxate raro ditzen, Osa, enau harritzen honek. Ez, ni hor puntu batean ados nago, ze nik uste dute gauza bakoitzak badutela bere espazioa ere, bakoitzak duen ideologia plazaratzeko, iritzia emateko, eta zerbaiten alde posizionatu behar baldin bada baita ere posizionatzeko. Bai. Nik uste gauza bakoitzak bere tokia dutela esan bezala. Plaza batzuk egokiak iruditzen zaizkit, eta beste batzuk ere desegokiak iruditzen zaizkit niri. Batzutan esaten, nik uste ez dela tokia adierazpen hauek egiteko, edo oraintxe bertan hau beste toki batean aldarrikatu beharko litzatekela. Baina batez ere gaur egungo gizartean gainera, gure, ez dakit, ideologiak, gorrotoak, zerbait aldarrikatu behar dugunean, txio bat idatzi bezalako gauza absurdo bat egiten dugu, ez? Esan ez dakit, nire ustez, indarrasko galdu da horretan, ez? Adierazpenetan. Gure militantzia da txio bat jartzea. Bai, nire ustez horretan beste gauza askotan bezala baita ere lokartu gaituztela. Anestesiatu gaituztela, eta gainera, ez da txioa idaztea bakarrik, ez txioa idatzi, mobila urrutzi, eta esan, jode, eske Che Guevara naiz, ez? Literal. Esan nahi dut, orduan, ondo pentsatzen baldin bauzu, absurdoa da, absurdoa iruditzen zait. Eta hor ere lortu dutela gu anestesiatzea, ez beste alor askotan bezala, hor ere lortu dutela anestesiatzea. Baina, bai, orain dela, urte desente, oraindik horrelakorik etzegoenean edo, igual, normala zan, baten bat etortzea, zuri gogoraraztea, hemen... Kontuz. Olakorik ez esan, bazpare. Wow. Alan da behitxuz izatotzuetan, gaur egun segun ze gairen ingurun, personaje publiko batek txio bat ipintxi posizionetan alde baterutz edo besterutz iritzi isemoten, behintxantzate pixkat Che Guevara. Zeia ez da itxen, Bai, hori da, ez. Osa, gentik bai pentsauko dago askotan, idatziko tau edo ez? Bai, gero igual baten batek esaten dio kentzeko, edo ez, ze gero dago norbera, eta gainera horrelako pixua duten pertsonaietan, ez, takit oso mediatikoak diren pertsonaietan eta bar. Baina, zeu epe bai, esan nahi, zu zeuk, suposatzot, iritzi politiko baten boten bozu,
igual aldozule pentsau edo igual esango zuela, kontuz, igual ez da ize produkzinok jazta usuaz kontauko. Bueno, a ver, eske pasau izan da beba itziar ituñoaz. Ja. Eske itziar ituño guztia piloat lekutan eta kanpaina jauziakoz. Osa, dinot, Bai. errealidadin oinarritxuteko gauza da, bai? Bai, ala ere uste dut jende ezagunari eta beti exigitzen zaiola diskurtso jakin bat izatea, Bai. edo diskurtso bat helaraztea, baina ez dute zertan, osa diot. Ez, Haien ez dut ardura ez da haien ideologia politikoa edo helaraztea edo partekatzea, osa haiek Ez, ez mugatu da. behar dira beren egitera, eta aprobetxatu nahi badute haien fama zerbait konpartitzeko, baina ez ahi eskatu behar, emakumei eskatzen zaigun bezala, izan behar garela super, podcast hau erabili, feminismo aldarrikatzeko, eski Ja. igual ez dugu feminismoa hitz egin nahi, osa diot. Sin Bai, más. ulertzot esadozune. Alan dabe, eske ez dakitze esan gai honen ningun, nintzako da pixkat oreka bat. Ze batzutan igual, ez dakit zelan esan, ez da beziritzi xamon bizule, baina batzutan gauza batzuk humanuk di, ez? Osa, ez dakit. Bueno, sin más, eski ez nahi sartu... Bai, eta hemen kasu bat edo aipatu duzue, baina baita ere naturaltasunez ateratzen baldin bazaizu zure iritzia eta zure posizioa erakustea gauza batzuen aurrean, aurrera, ze igual zure baloreen ez dakit nola esan, zerrendan, rankinean, esan nahi duzuen bezala, igual oso aurrean dago hori bera, ez? Igual zuk baduzu zure burua, gauzak alda ditzaken pertsona bat bezala, edo idealistatzat duzu zure burua, edo pentsatzen duzu, benetan posizionatze horrek eragin bat edo izan dezakela, eta aurrera, Eta noski. ondo. Bai. Eta baita ere, jende askok pentsa dezake, neutro izate horretan dagoela gakoa edo hor erosoago sentitzen direla. Bigarren hortan, ni ez nago bat ere ados. Ze badaude gauza batzuk eskatzen dutela bai edo bai bustitzea Bai. eta gainera alde baten alde agertzea. Ez, adibidez, Palestinan gertatzen ari den sarraski horretan. Bai. Ez? Eta beste hainbat gauzatan baita ere. Noiz bai tokatu zaizu, gaizki erortzen zaizun pertsonaren batekin, gertukoa den paper bat egitea? Ez. Osa, bai. Ez zaite... Vale, ez, etxako tokau. Bai. Berez bai, Conchita. Venga, Conchita. Txartu da. Bai! Zure reakzioie! Baina bai! Joder! Gertatzen mona asko, Asko ez, baina, karo, bapaten, nola, manera matzan lau galdera, ezer sentitu gabe, epa, bai, ostra, funtzionatzen dula. Ja, baina ere zure reakzioa izan da Jo, oso. Conchi! Baina, ni joane, galdetzea ni joane, nahi zue, osea, planta ikia nahi zue, galdetu behar nizuen. Eta indit, azkenen, bai. Jo, Conchi, benetan, gaur fatal. Osea, Telecincotek ekarrizkoen hau buelta emigu, eta ekarrizkoela, el bueno. Hombre. A ber, iaia astu zait, galdetu diazuena baita ere. Ia tokau izatzun, gertuko papel bat eitxi txartu jostatzun pertsona bataz. Eta nik esan dut ezetz. Bai. Orduan, erantzuna da, baietz. Baietz. Bai. Ostras. Bai. A ber, baita ere esango izuet. Ez zait tokatu, ez da ere, bereziki gaizki eroitzen zaiten pertsona batekin, Vale. olako gertuko eszenarik edo izatea. Baina, bai, igual tokatzen zaizu, ez dakit, egia esan, Feelingik ez dauen nonor. feelingik hori da, pertsona feelingik ez dakazun pertsona batekin Bai. gertuko estena horiek egitea, eta egin behar dira, eta ondo egin behar dira, eta ondo egiten dira, Bai, esan nahi dut. Baina bai, ez da berdina, ez da ere, konfiantza handia daukazun pertsona batekin, kimika handia daukazun pertsona batekin egitea horrelako estena batzuk, ze egia esan lanaren erdia Bai, eginda egoten da, kasu horietan, eta gainera gertuko estena esan dezuela, ez pentsatzen dut ari zinetela, estena intimoei buruz, edo... Ez.
Osa, bereziki igual, nik gertuko irudikatzot, aita alaba, bikote. Aita hori da, bikote. Jo, eske, adibidez, anaia. aita alaba izan dituten esperientzia, ez esango izu, Ja, nire amatua superrondo. Claro. Eske, Egia da. daukat, nire benetako alaba balitz Egia bezala. da, bai. Eta horrelakoetan ez tokatu zaizkit, osea, pertsona oso onak eta oso gertukoak bihurtu direnak baita ere. Baina bai, azkenen telesail guztietan, pelikula guztietan, pertsonaaren batekin erlazio baldin baukazu, ez baldin bada etxairen bat edo, normalean gertuko gauzak izaten dira, ez? Osea, Bai, beti tokatzen zen, baldin bazaizut, familiaku, lagune. arraindegira jun eta jarri jazu bixigu bat eta ez dakize, normalean pertsona horrekin ez daukazu gertuko Claro, eszenari, claro. daukazu estena hori. Orduan beste guztiekin, beti izango dira eskalaguna, beti izango da semea, alaba, zuraita, eta olakotan bintzat ez zaite olako Vale. tokatu, egia esan. Eta gero, nola gai atera dudan baita ere, esaten nuen, estena intimoetan edo, konfiantza daukazun batekin, tokatzen baldin bazaizu, lanaren erdia eginda dagoela. Askoz hobeto. Estena intimoietan askotan gertatzen da, lehenengo eta behin, bi pertsona gaude, gure arteko erlazio hori pixka bat landu egin beharra daukagu, eta gero, gainera, ekipo oso bat dago kameren atzean, eta gu eta ekipo horren arteko erlazioa ere landu beharra dago, ez? Ostra, ontsak orda bat, Jon. Leire Martinezaz, itxatxita izan duen. Itxatxita, bai, hori grabeti adibidez. Adibidez. Oso erresa izan zan berekin. Bai. Ze, leire da, osea, Bai, iaia, Gaina, la oreja de Van Gogheko gauza gertatu zenean, iaia era pertsonalean hartu nun. Zer Ez que akortan againa, hori zautu zinela, ez? Eta, osea, barkatu, leire. Baina, izan daiteke, la oreja de Van Gogh, manarekin batera, gutxien gustatzen zaidan musika taldea. Wow! Osea, oso... Unibalizazio potenteak. Bai, baina leire asko Titularra. gustatzen zait, bera, pertsona bezala. Ez, egia da, Leire nigandik badaki? oso urrun daudela, bai la oreja eta bai mana, batez ere mana. Horregatik, Arizonan jartzen dugu mana. Horregatik jartzen Zeparrak, dugu. bai. Eta, bueno, manarekin ezin dut. Ai, niri asko gustatzen. Bai. Bueno, asko gustatu. Osea, Na betiko aitak kotxean jartzen ziguna Mitiko en el muelle de San Blas. Bai. nire irakasle batek, artederretako irakasle batek, ez dezun musika, puzkarra bezala da, bakoitzari gustatzen zaio berea. Ja. Orduan, Bai, bai. horre, osea, zuri mana gustatzen zaizu, oso ondo. Nik zu etzaitu kritikatuko. Bueno, bai, claro. Ez dindet entzun ere, Serio? zugarria da. Orduan, traumita hori superatzeko baita ere, Arizonan jarri genuen mana. Mana, ja, bai. Eta la oreja de Van Gogh da beste bat, baina ez da zer pertsonalik, noski, la oreja de Van Gogheko inorren kontra. Horre, musika hori entzuten dudanean, Bueno, ez zait nik bai gustatzen. badaukat. Leire kenduta, bueno, besteen kontra bai hori- badaukat, Orain bai. Ja, pertsonala ere urratzen Hori da, duena. orain bai, ze hori nintzen kontatzen gainera, ez? Batean ezagutu nuen pertsona hori, leire, berekin lan egin nuen, Bai. eta hain ondoro zitzaidan, hain pertsona ona iruditu zitzaidan, la orejako guzti hori gertatu zanean, zen nula, Ze hostia, claro, mozoloik, da. Sin más, baina bai, beitu, leirerekin, ez, ezagutu, eta jarri ginen, Itxatxita. Tal cual. Pega da, iaia 5 egunez, ez? 5-6 egunez, Wow. egon ginen horrela, eta egia da, oso zaila izan behar duela, ondoan daukazun hori, ez pasaizu ondo eroitzen. Ez que hor badaz estenape bai, pentsano banak ustratela, Tela Bai. matinera. Ikusi. Osa, tinot, ezautu basari momentu hortan, esatot, puf, Bai, baina egia da, momentu hortan, nire kasuan behintzat, egiten duguna izaten da, ez dakit, egoera horri berari pisua kendu, Ja, bai. naturaltasuna eman, normaltasuna Bai. eman, eta hori da, ez, azkenean, gu estena bat grabatzen ari gara, gero montatuko dena, eta eta hori da, ez da gehiago, ez du hori baino reperkusio gehiago izango momentu Ja. horretan. ez. Orduan, relatibizatzen dezu dena, eta dena erreskuten da, egia esan. Eta Eta kontxo oso profesionalak zaretela. Eta oso Ez que, ondo. hori Bai. da, ez, beste edozein lanbideak, Claro. ez dela, guk baldin badakigu, guk hemendik ona egin beharra daukagula, hartzen dugu normaltasunez eta kitxo. Hori da. Arrosalia maitxu. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueno, bueltauga eta bigarren partin jaingo gu pixkat aldaketi. Hemen, nahigu, Jon, zugandik entzun, zuk oinarteko, bueno, oso zarra eza, baina oinarteko bizitzan, ez que oso zarra eza. Baina, tira, ez esan horrela,
Joder, eske, a ber, entzun. Emoten da, Gaur ikusiet bideo bat Instagramen, erreportari batek esate zion gizon bati. Esate zion, ¿y tú qué edad tienes? Y esate zion gizonak, 90 años. Eta 90 años, sí, en febrero 91. Desde reportariak, bueno, te queda poquito, entonces, ¿qué vas a votar? Sentitu nahi zolaxe. Oso zerretza, baina, te queda poquito, bueno. Pesan nahi dutena da, normalin bizitzako lezinoik emoten dago urte eukibizuzela, ez? Tipo, bizitzei buruz hausnarketa bat eta alizeteko edo lezino bat emoteko egun eukibizuzela. Superrogeta 3 daukezuz. Aproposa zara, guri lekzioak emateko. Guri emoteko bai. Zure erdixe bueno, eukeu. baina, igual, lezioak, baino... Konsejoak edo gomendioak. Piskaltzea, solemneagoa ematen dula. Igual, bai, konsejoak gomendioak, zuek galdetuta. Aizu eta lekzioak behar badare, bai. Zuke gauza asko ikasi dituzu, ibilbide guztian zehar, eta... Ni nahiko neuke jakin, tipo zer dan bizitzan ikesizun gauzetako bat. Tipo, egizun hausnarketa bat. Jo, bizitzan benetan merezia bena edo importanti dana o behintxantzatena ikesi dutela gehixen da, hau. Hori nahiko neukentzun zugandik. Beti, jarraitu berdezula jolasiten. Jolastu inberdala. Vale. Jolasitea oso garrantzitsua dala, ez umetan bakarrik. Beti euki berda. Pentsakera, jolasen zabiltzanana. Ze entzunun behin ere, kreatibitateak baita ere oso harreman zuzena daukala horrekin. Osea, pixka bate, kreatiboa dan jendeak edo, ez diola usten sekula jolas egiteari. Eta uste dut, gure lanbidean, eta batez ere, bizitzarekiko guk daukagun ikuspegian, oso garrantzitsua dela jolasten jarraitzea beti. Ze horrela jarraitzen baldin badugu, gustoko dugun hortan jarraitu ahal izango dugu beti zerbait berria deskubritzen, zerbait oso irrikagarria dena guretzat egiten, eta inoiz eskara aspertuko, inoiz eskara gristuko, inoiz eskara rutina batean eroriko, eta garrantzitsuena dena, inoiz eskara sentituko barrutik idortzen edo hiltzen ari garela. Jolastu inberda, beti. Wow. Que gure haitxe. Osea, literal. Jo. Que guai, konsejo nada. Hartu ingotu. Gomendio jakintxua. Hartu ingotu. Supongo. Bai. Eta... Segi, a ber, ze pasatzen dan. Bai. Eta hori da beste bat. Beti nik uste naiz eta denoi gustatzen zaigun jakitea zer pasauko den urrena, zer dagoen etortzeko, zer gertatuko den etorkizunean, ez dakit, bintzate, laizter datorren etorkizun hortan, ez dakit, urruti dagoen beste batean, edo, baina aberze pasatzen dan, uste oso esaldi garrantzitsua dela baita ere. Vale, osea, ez segotibez... Tokia, improvisazioari, ematea garrantzia, momentuari, eta datorrela aberze pasatzen dan. Gerokoak. Dena bildurrik ez eukitzi? Hori da, ez eukitza bildurrik eta dena ez dagoela planifikatu beharrik. Uste dute azkenean gainera bizitzak askotan, gauza bat planifikatzen duzu eta bizitzak egitezu. Bai, betu honea, eta plasta, egin ematen dizu. Orduan, nola, ez du nezertako balio, hobe da askotan, aberze pasatzen dan pixkat ideologia hori mantentzea, ze azkenen... Horrela pentsatzen dezunean, nik sinisten dut bizitzak ematen dizkizula gauzak. Horrela, eta da oso famatu haintzan ume hori bezala, jasotzen zula opari bat bezala, un palo, no? Un palo! Nik uste hori oso garrantzitsua dela, bizitzak ematen dizun horitu. Ez nuen espero, no, eski ez dezulako planifikatu. Eta ilusiorekin bizitzea, importanta da. Bai. Eta zuentzako, zuek pentseo zue gauzak zoze gaitxi pasean dile, eta berez dana gure bizitzan planifikaute duela, olako gozetan sinesto zue? Bai eta ez. Ja. Ein batean, bai. Ze gaitxik? Eski batzutan hori pentsetik laguntzen dau, zen idia adibidez. Batzutan, igual, pasetate zozer eta esadot, bueno, malen, listo, fixau prozesuaz, zoze gaitxik izango da, txarra badabe, zoze gaitxik izango da. Esperantza garria da edo, bai. Bai, bueno, edo bertan momentureko, bada, pastillatxo bat lasaitzeko. Hori da. Bai, hori da, placebo bat bezala baita ere, ez, baina ez dakit batzutan gertatzen dira olako kasualitate guri iruditzen zezkigunak oso eroak, eta gero igual pentsatzen baldin badezu, bueno, bada kasualitate txiki bat, eta kitxo, baina batzut ez da,
Igual, zuk niri deitu eta, oste, malen, ez tezu sinistuko zuri deitzea pentsatzen hain nintzen. Bueno, igual ez da inbesteako, baina... Baina gustatzen zaigu, ez? Eta nik uste hori dela baita ere, gustatzen zaigulako pentsatzea badagola zerbait, gure gainetik. Ez? Ni ez naiz bat ere erlegiosoa, ez dute jainkoan gan, edo saldu dizkiguten jainko, hietan nik bentsat ez dute sinisten, ez dute kristautasunean sinisten, ez beste edo zein horrelako monoteista erligio batean, baina bai gustatzen zaiz sinistea badagoela zerbait gu baino boteretsuagoa gure gainetik. Vale. Osa, ez dago zertan izan beharrik zerbait personifikatua, hori da. Osa, badago energia bat, badago unibertso bat, badago zerbait... Llámalo energia, llámalo X. Horrelako zerbait badagoela, eta batzuetan horrek baduela eragina guri gertatzen zaizkigun gauzetan. Ez dakit, 100% gure patuak erabakitzen dituen, ze gustatzen zait gai hori bakarizketetarako ere asko gustatzen zaiz. Ez daka ez herrin beharrik unibertsoak, ez? Zure patua erabakitzea baino, ez? Ja, literal. Argazki batzuk goten dira, uniberso guztia eta baten zu hemen zaude, así que lasai. Tranquil. Hori da, orduan, ez dut esango, gure patuak, guztion patuak erabakitzen dituenik... Eskitzela biherleku, indar horrek edo, baina bai baduela eragina gure bizitzan, eta batzuetan horrek jartzen dituela gauza batzuk hortik gerozuk ez dakit aurkitzen dituzunak nola bait. Horoskopoaren zezein zara, Jon? Aries. Uf, ze gaizki. Uf. Bai. Ez dit Ariesak gustatzen. Zein Aries? Esan niri. Ez duzu ezagutzen, bai, lagun bat. Nor. Ez duzu ezagutzen. Vale. Vale. Bai, Aries, martxoako 28koa. Vale. Martxoako 28. Enekixen hori Ariesanik. Baina desberdinak dira martxo bukaerako Ariesak eta apirila hasierakoak. Desberdinak dira. Konfiatuko dugu hortan, Jon. Bestela gaizkia. Bai, gaina, irakurri izan ditut gauzak, eta horoskopoari buruz, eta horrela, eta bai, azpimarratzen duten gauzetako bat, gainera da, martxo bukaerako Ariesak, eta desberdinak. Apirila hasierakoak, batez ere Aitziber zurekin ondo eramaten jarritu nahi dudalako, desberdin nahi dela, eta gainera, oain dela ez asko etzan pasatu, bapaten aldatu zituzten... Bai, dela nada. Bale, zu kabreatuta zaude horrekin, baina ez da konstiente gezurra dela, ez da ezer galdatu. A ber, bai, aldatu indi, ez? Baina sartu zituzten zinu berri batzuk bezala. Bai. Eta zinu bat, zan, hartzen zuen urteko egun bat. Zinu batek hartzen zuen urteko egun bat. Super injustu. Bakizu segun zan? Zein. Martxoak 28. Ezaduz benetan. Bai. Baleana, zehose, bale batena. Zehose, bale batena. Orduan ez Aries, orduan ez hori balioi? Bai, baina gero ja aztu zan. Oan berez naiz Aries. A ber, ia zizeko zinake. Ariesara, baina importantea da jakitea zure ascendentea eta movida hori guztiak. Hor ja. Zer dutan jaio zinen? A ber. Gero etxan begiratuko dizut. Badago meme bat asko gustatzen zaitena, Aitzi. Eta da, deitzen dio tipo batek bere amari eta mamá, ¿a qué hora nací? No hables con ese tipo de personas. Jo, bani galdetu notzen noin dala gitxi. Goizeko 6etan. Puntuan? Ostras, nera amak emandako informazioa hori da, goizeko 6etan. Vale. Gero kartilla eskatuko dizut, 28 de marzo no pertenece a ningún signo zodiacal en la astrología. Venga, bueno, gurrea, banoa hemendik, venga. Esaten nuen manik Ariesa ezin zarela izan. Esa. Baina me extraña zu Aries izatea. Qué fuerte margin hau zaitzuela. Ez daukate signo zodiakorik, berez, benetan, ez nago hemen, holograma bat naiz, zuen fantasia bat besterik ez naiz. Bai, hori dino Googleek, bueno. Haze fantasia, gazteak, haze fantasia. Eta kariz amaitxuen bigu. Sentitzugu, baina amaitxuen bigu. Entzularen galdera daukagu, bueltan erantzungo dugu. Entzulearen galdera. Bueno. Va a hacer un récord ya o Houston Belua. Tal cual. Es que bota ditugu barre batzuk hemen. Houston bari botaguz. Igual ikusiko zuen ipiniko gortoma falsa bat. Oian jarri gero. Bai. Ez, karruselean jarriko. Vale, Juan Instagramera eta postean ikusi. Zeba egin duguna inbeste barre. Ai, ama. Vale, entzunaren galdera. Bidali digu Iñaki Latasak. Ikusi eta entzune egingo dugu. Kaixo neskak, nire galdera. Ze galdera egingo zenioke zure lagunin baten bikote berriarei ikusteko fidatzekoa den ala ez? Agor! Eskerrik asko Iñaki. Eskerrik asko. Musu handi bat.
ze galdera egingo nioken nire lagunik onenaren, nire lagun on baten Bai. bikoteari ikusteko fidatzekoa den edo ez. Bikote berriari, hori da. Bikote berriari. Vale. Ojo, Jonen lagunen bikote barrixek. Galdetuko nioke, ea, orain dela 5 urte edo lehenago egindako lagunak mantentzen dituen edo ez. Oh? Ostras. Hori importantea da zuretzako? Niretzat oso importantea da. Bai. Behin nire lagun batek esan zian, ez zaitez fidatu inoiz, orain dela 5 urte edo lehenagoko lagunak ez dituen norbaitetaz. Eta hori zitzaidan oso gauza batean zehatza. Vale. Zehatza edo asko esan dezakena pertsona batetaz. Ja. Gauza asko argitu ditzakena. Ontzat ematen betiko lagunekin jarraitzen badu ona dela eta kontrara eta 5 urteko lagunak baditu ez? Nik uste gehiago zerikusia daukala zaintzearekin. Inporta zaizun jendea zaintzearekin. Vale. Bueno, hemen Euskal Herrian ez dakit balio gehiagiri daukan honek onela esan da, ez? Pixka bat zehaztu beharko genuke gehiago, ze hemen kuadrilaren asuntoa daukagu. Bai, askotan hausnartu gori buruz. Ia da, bai, bigarren oro har familia, lagunak. aukeratzen ez dugun bigarren familia, ez? Txiki-txikitatikan ditugun lagunak. Baina, bizitzan zehar egiten ditugu lagun asko, igual, afinitate gehiago partekatzen dituguna jende horrekin gure kuadrilako jendearekin baino. Bai, ez? bai. Ez, afizio askoz gehiago partekatu ditzaket lagun batzuekin, nire kuadrilako batzuekin baino, eta konektatu dezaket askoz gehiago baita ere, horrek ez du ezer esan nahi. Baina nik uste bai daukala zerikusia zainketarekin. Osea, lagun egin eta harreman hori mantendu, harreman hori zaindu, landare hori ureztatu, ez dakit, deitu nahi diozun bezala. Baina, usteet, badaukala zerikusia baita ere ardura emozionalarekin, responsabilitate emozionalarekin, eta normalean aspaldiko lagunak mantentzen dituen jende hori iruditzen zait, fidagarriagoa, eta iruditzen zaibet ere, nire lagun on hori ondo zaindu dezakela, eta ondo konpondu daitekela berekin. Iruditzai fondoa duten pertsonak direla, horrelako harremanak mantentzen dituzten pertsonak. Badago jendea baita ere goten dela hor pixka bat saltoka, lagun talde, eta batzutan ematen du, liada bat egiten du, desagertzen da bapatean hortik, bada batzutan. eta gero ikusten duzu beste erumu batean. Eta bapatean esatezu, baietz, galdetzen baldin badio torko norbaiti, hemendikan 2 urtera, esan, jode, ez dakit ezer pertsona horri buruz, bapatean ez dakit ze pasatu zan, zeu zerraro gertatu zan, da puf. Orduan, pixka bat ikusteko horrelakoa ere, ez dela ez, deskartatzeagatik, hori galdetuko nioke. Vale. Bale. Nik esango dut ez nagoela ados, baina bale. Bale. Ez que, egia da, Osa, onera diote, Ulertzen dut zeba esan duzun, eta justifikazioa oso ondo. Ulertzot zeba esan Baina, duzun. A ber, ulertzot. Osa, ez dakit. Suposatzot gero kasuk eta kasu bezala, baina ulertu aldot. Karo. Ulertu ez da gauza bat, hola izan barra dauka, eta Bai, horregatik, ulertzen dut, bai. Baina baremo egokia iruditzen zait. Segun ze kasutan. Bai. Bale. Bueno, erantzun de, Nik esango aitzizuk. Galdetuko nioke, zer hitze daukazu zure exen inguruan? Aha. Segaitxik, danak txarrak badi txarto? Bai. Ni galdetuko neuke... Ezagutzen ari zaren mutia danoskak esate baizu, bai, nire exa toksiko bat zen. Eta aurreko exaren inguruan berdina. Eta lagun horren inguruan berdina, dices, igual toksikoa zuzara, ez? Bai. Izan daiteke, baita ere da kontu estadistiko bat. Zena, igual esperientzia txar bat izan zezaken, eta noskita, eta igual egia da, eta ez dakigu ze punturaino, baina... Bere exen inguruan mierda sartzen badit? Nik esango neuke, galdetuko neuke, aber, bere emozioiek espresetako arazo duk esan. Hori galdetuko neuke. Importanti hori, Nitzako oso. Eta nire lagunen zaintzako be, konsideretot importanti dela. Galdetuko niok ere bai, ia pelotan jolasten duen. Bai, neuk hori galdetuko neuke xo, betxu, ia pelotan izan galdetuko neuke. Broma da, pelotari barkatu, broma zen, bale. Kapitulan eta mierdi sartzugu parkatu. Barkatu pelotari. Parkatu, cariño. Broma Gero idatzi txosti esaten esartzeko mierdi. Ja, broma egiteagatik esan dut, bale. Listo. Gorroto gaituzte pelotari. Galdetu ingo neuke pelotan itxosu. Zeba?
Bueno, hemen Ba, beti kontatzen mierda ditugu. Badago hor zerbait. Gauzatxoak kontatzen ditugu. Ez die grazia handia egiten errealitatea kontatzen Euskal dugunean. prentsa arrozako gauzatxoak, itiduk ipinitxe. Bai. Baina, bueno. Behin ezagendun Espainiar futbolistak bezalakoak direla. Ya está. Ya está, Ya está, tía. Malen eski, Horrela, ya ya está. está, Bai, tío. bai. Bueno, listo. Bueno, listo, bukatu dugu. Eskerrik Bai. asko, Jon. Maite zaitugu. Osa, oso reciprokoa da, eta labur, ze bakit hemen jendea dauna, igual ja, akatu ingo nauna. Hemen bota ditutelako... Lasai. Lehen, esan dizuet programa hasieran nik banaukala zerbait ere, zuei esateko. Ah, bai, egia da. Ai, vale. Nik zuek ere, asko maite zaituztet, asko miresten zaituztet pertsona bezala eta profesional bezala, iruditzen zait biok gauzak oso ondo egiten ari zaretela. Jo negarringote. Intzazu lasai, ze emozioak Piztiz da. kaleratu inbarra dauzkagu. Eskerregliaz, no. Eta benetan oso etorkizun oparoa ikusten dut zuengan. Ai, Hemen esan eskerrik ditugunak asko. bete ingo dira, lehen Vale. zuek ikusi ez zuen konjuro batean gertatu den bezala, badakigu hori bete ingo dala, eta segi hola, benetan, ze maite zaituztet asko. Eskerrik asko, Jon. Berdina zuretzat. Berdina zuretzat. Ai, munduko Ai, sentitzen aiz apur bat, bakarrik. Beso luziak dazten, baina ez irizten horrein, baina emango izan zuri bezarka handi bat. Eta baino pari bat, ala! Edalontzia! Joder, ze ondo. Ole! Erateko zuk, teotxuk, Bai, Nataliak, danak. Pepinozko ura hortik edateko. Pepinozko ura edateko hemendik. Bai. Hori ere, mikrofonoz kanpo Ai, aipatu egia dugu, da. baina ez dakit, benetan podcast bat edo egitekotan nago, nere Txumari Alfaroren gomendioen inguruan edo, zemen aitziri, bota ezkiot, bi gomendio, pepino ura alde batetik, pepinoa... Esan diet, aste honetan obsesionatuta egon naizela pepinoarekin. Sin más. Pepinoa fruta, diot. Bai, Bueno, ez dakit Belduri. matizatu behar zen, baina... Beldurikari. bai, hori da. Beldurin. Ah, ez da fruta. Bueno, ez dakit, Ez gara diskusio hortan sartuko. Ze tomatiaz beti Vale, berdin, vale, bai. vale. Ados. zamenon especifikatzearen pepinoa jaten dana, baina ulertuet ez nula ezer espezifikatuko. Nik egiten dena da pepinoa, berdura, jan aurretik, Bai. Bai. zuritu, bai. eta azal hori botatzen dute tarro batera, Uraz. uretan sartu, eta, bueno, pixkate denbora bat pasatzen denean, pepino ur hori eraten dut. Eta Bai. aitzi berri gomendatu diot. Gero Zuek arandano hori pasak ere iratozue. aipatu ditugu. Ah, bai, Estitizarentzako eta... Hori da, Bai. bai. Arandanoak lehortuta, arandano pasak. Aurreko ataletakoren batean, Jonkareagaren atalean, de repente jarri genion batak bere bustu, batak Fruta bestari aurpegia. fruta aurpegia. Zuk Zupadakizu? kibixe. Ez, zuzara pipa bat. Nitzako. Nina izpipa bat. Ez que lehen engatzataguna kibixe baina del bueno horixe. Kibi horixe baina esan pipa esa otostra Zuzara literal. pipa Facundo. Osea, zara Bai. pipas Facundo literal. Ostras. Baina gatzakin o gatzipe? Gatzipe. Gatzipe, eh? Bai. Mm? Hola, lixo. Osea, tipo, bai. Batipo hau, batipo hau. Aitzi esatzet bera dela maiukixe, niri zazte de gratis, nazela dati esatzet dati etximutu bera. Baina, bueno, vale, eta 26 urte dukaz. Ez, baina da vibras. Baina Vibras. datila oso gozua da. Ez que dati asko guzteat horrein. Datila da bomboi natural bat bezala, malen. Bai, eskerrik asko. Baietz, nik hori gorazten dit, Vale. euskal tematieten bakoitzen bomboi natural bat za. Bai, eskerrik Bomboi asko. naturala, tu! Oztamo. Bueno, ba, Eta, listo, bai. ya está, o sea, es que desbaritan gaia. Bai, ja bukatu dugu. Bai. Eskerrik asko, Jon, gainera zara denboraldiko azken Azkena, gonbidatua. azkena. Buah, ze privilegio. Ez bada zer aldatzen, eta hoxe, mil esker, maite zaitu nik pertsonalki, balenek ziurrere, bai? Bai. Eta placer bat dela, zu bezalako jendearekin, lan egin alizatea, eta oso Bai. pozik, horregatik. Eta eskerrik asko esandako berba gaitxik. Bai, asko Bai. eskertu guzela. Bai. Bakizu egia dela, eskerrik asko zuei, eta beste bat arte nahi dozunen, hemen nao, zuena naiz. Urrengo denboraldixen, irugarrenez, zure pelikuli estrenau da gero, etorriko zauna, ja manifestaute da. Bai, Hori da. beitu. Así que listo. Hori da. Bueno, cariños, datorren astera arte. Aio! Agur.